Honekin hasi nintzen batez ere kezkaturik 2010ean Otaño hil zeneko lehen mendeurrena ospatzen zan. Eta omenaldi xume bat egin zioten bere jaioterrian Zizurkilen. Baina ez zan inorrea gehiago zabaldu, ez? Eta nik pentsatzen nun holako sortzaile batek merezi zuela nazio mailan omenaldi bat egitea. Euskal Herriko belaunaldi berriek izan dezatela nolabait tresna bat beregana hurbiltzeko. Eta hori izan zen ere motivazio handiena Otañori buruz filma bat egiteko. Nere asmoa ez zan hasiera batean auzolanez ekoiztea filma hau. Ez ekoiztea, ez zuzentzea, baizik eta Pello Mari Otaño gorpuztea, hori zan nere ideia. Baina azkenean ez nuen lortu ekoiztetxe baten laguntza edo hau aurrera eramateko. Eta azkenean urte asko pasatu ziren ate joka horren bila. Eta aspertu nintzenean, gogoratu nintzen filma bateaz, eta esan nuen, haiek gai izan bazien Amalur filma aurrera ateratzeko frankismo garaian baten laguntzik gabe, zergatik ni ez naiz kapaz izango auzolan batez gauz bera egiteko. Horrek motibatu ninduen nolabait, eta orduan hasi nintzen pandemia garaian bueltak ematen horreri. Eta pixka ja konfinamendutik eta atea ginenean hasi nintzen lehenengo kontaktuak egiten. Eta ikusi nun, bazeudela hor, elkarte batzuk, bazeudela udaletxeak ere bai, eta horien bila joan nintzen. Gero aparte ere, atera genituen, 30.000 zine sarrera bono nolabait, laguntza bezala. Eta horiei esker nolabait gauzatu nuen produkzioa. Gero beste laguntza batzuk ere bai, izan nituen. Hola gauzatu nuen, ekoizpena nolabait. Izendatu genuen azaroaren 30ean bere jaioterrian Zizurkilen, eta gero hasi ginen gure auzolankideei eskaintzen. Eta dagoeneko egin ditugu hilabete hauetan, 70 piku emanaldi. Jende kopurun aldetik ere dexente, osea media polita atera dugula, 60 bat pertsona edo filma bakoitza ikusten. Horrek esan nahi du, ja dagoeneko 3.600 bat pertsona edo ikusi dutela, eta esan behar da gogoz hartzen dutela filma. Eta nolabait ere jende asko gaina oso hunkiturik ateratzen da. Kritika ofizialak edo kritika profesionalak oraindik ez ditugu jaso, pentsatzen dut, baina zinemaldian ikusiko dugu filma, beste zinemaldi batzutan ere egongo da, Orentzen adibidez, Nafarroan ere bai, eta gero, hoi pasata egingo ditugu ja esenaldi komertzialak. Eta behar bada hor izango da tartea nolabait kritika profesionalak edo jasotzeko. Ezin izan genuen dena batea jarraian, grabatu. Zergatik, grabatzen genuen xoxak sartzen ziren neurrian. Postprodukzioa oso azkar egin genuen berehala, eta azaroaren 30ean ja estrenatzen geunden Zizurkilen. 70 piko emanaldi egin ditugu, eta jendearen harrera oso ona izan da. Beraz, hori ere espero dugu Donostiako zinemaldian, gauza bera gertatzea.